Argiaren podcastak. Jaiotza tasak bera eta bera egiten duetenik gabe, baina populazioak eusten dio oro har immigrazioaren eraginez, eta sarri esaten da ere, Euskal Herria harrera herria dela, askotarikoa dela, kulturartekotasun handia dagoela, naiz eta eratu berri den Eusko Legebiltzarrari erreparatuta apenas dagoen zuria ez den politikaririk. Hori aldatzea ere bada erronketako bat jakina, eta euskaraz hitz egitea ere bai, noski. Uztartu ditzagun behintzat orain bi kontuak, batetik kultura artekotasuna eta euskara, soluzio errazik ez duen galdera da, sarri egin ohi dena, nola jarri honintza euskararen ingurumarian atzerritik datorren familia bat? Ez dakit gutxien elkarren arteko hurbiltasunak egon beharko luke, hoxe gutxiena, elkarren gana gerturatzea. Eta elkarren gana gerturatze hori, askotan, zaila izango da, tartean euskara dagoela, seinalatzen dutelako ere, haiek ez, atzerritik datoztenek. Bai, hori da, euskara jartzen dute nolabait esan oztopo moduan, komunikazioetarako eta arazo moduan, eta euskaldunen ikuspegitik berriz, horixe jarri nahi ardatz euskara, eta hortxe sortzen da korapiloa. Baina larrun hau positiboa ere bada, eta aterabideak bilatzen ari direlako zentzu horretan, horri begiratuko diogu, alde, pozgarri horri edo behintzat urratsak ematen ari diren, pauso horiei, argiaren maiatzeko larrun honetan egin den bezalaxe. Kaixo, Gorka Peñagarikano naiz eta hau Larrun podcasta da. Hilero, argiarekin banatzen den larrun aldizkariari ahotsa jarriko diogu. Onintza Irureta, ongi etorri. Eskerrik asko. Zaldibian hasi zen dena, ekartzen duzu larrunean, horixe irakur dezakegu, zer hasi zen Zaldibian? Zaldibian proiektu bat jarri zuten martxan, 2022 ikasturtean, bertako Lardizabal herri eskolan. Ikastetxe bakarra dago, eta han jarri zuten egitasmoa martxan. Batetik UEMak hartzen zuen parte, eta hartzen du parte, udalerri Euskaldun eman komunitateak, eta bestetik Mondragon Unibertsitateko UESI fakultateak, humanitateen eta hezkuntza zientzien fakultatea da hori. Eta egitasmoak izen hartu zuen euskara eta kultura artekotasuna udalerri Euskaldunetan. Eta horrela abiatu zen ikasturte hartan Zaldibian. Eta zertan datza, ze helburu ditu edo ze urratsari dira ematen? Begira, gustatzen zait hori azaltzea Maialen Zuazok egiten duen adierazpen baten bitartez. Maialen Zuazo da UEMako teknikaria eta momentu honetan egitasmo honen koordinatzailea bera da. Eta berak esaten du korapilo bat zegoela Zaldibian, baina jakina, ez da Zaldibiko korapiloa bakarrik, baizik eta beste udalerri askotakoa. Baina Zaldibikoa kontatzen duenean horrela kontatzen du, korapiloa zegoen batetik. Pixka bat lehen esan duguna, ez da? Euskarari eutsi nahi bat zegoen, hezkuntza komunitatean, kasu honetan, gureari eutsi, ez da? Gurea da euskera, horri eutsiko diogu. Eta bestetik, ikusten zen, familien parte hartzea kilikolo zebilela. Euskaldun ez zirenek askoz gutxiago hartzen zutela parte. Eta era berean, haiek ere gerturatzea nahi zen eskolara. Orduan, korapilo hori zegoen, eta horri eutsi behar zitzaion. Eta gero gustatzen zait, Carmele Perez da UESI fakultateko irakaslea, eta berari da koordinazio lanetan baita ere proiektu honetan, eta berak 3 esalditan laburbiltzen du helburua, proiektu honen helburua, 3 esalditan, eta horrela labur esango dut. Helburu bat da euskeraz bizitzea, hori da. Izan hezkuntza komunitate mailan edo herrian dana delakoa. Euskeraz bizi nahi dugu. Hori bat kontuan hartzea. Bigarrena, familia ez euskaldunek ez dezatela komunikaziorako oztoporik izan, ikastetxera gerturatzen direnean. Eta era berean, giro abegikorra sortu dadila familien artean. Eta 3. helburua da, euskaratik eta euskalduntasunetik kultura arteko harremanak bultzatzea.
Hor, akaso kontraesarkor suerta daitezke, batzuk euskarari eusteko nahi hori izatea, eta aldi berean esan duzuna, ez? Euskara ez dadila oztopo izan. Horretarako baliabide batzuk ero jarri dituzte martxan. Bai, jakina, hor pausoak ematen hasi behar, eta hauek, proiektu honen barruan hainbat tresna martxan jarri dituzte, baina, bat pintzat aipatuko dut, baliabide izarra izan delako, ez? Eta bai Zaldibian eta gainerako ikastetxetan ere aplikatu dutelako. Eta hori da aldibereko itzulpena. Batematek esango du hori ez da gauza berria, ez da gauza berria, baina dirudienez guk uste duguna baino gutxiago dago zabalduta. Eta hauek egin dutena da, jakina, ari gara ikastetxearen kontestuan. Orduan, gela bilerak edo guraso bilerak horrela antolatzea. Alegia, guraso denak batera egongo dira bilera gelan, eta euskeraz izango da. Irakasle batek itzuliko du, kasu honetan, beste orain arte behintzat beste modurik ez dagoelako, gaztelaniara. Zer da kontua, aldibereko itzulpen hau egiteko, erabiltzen dute Telegram kanala, eta horri esker, guraso guztiek dituzte beraien mobilak eskuetan, aurikularra dauzkate, eta horrela gauzatzen dute komunikazioa. Euskeraz gelako bilera, eta itzulpena gaztelaniara. Hori da gehien zabaldu den bidea, baliabidea, eta dirudienez, arrakastatsua izan da. Beste batzuk ere probatu dituzte, beste bat oso importantea izan da, marko linguistikoa. Marko linguistikoa azaltzen dutenean, ikastetxe guztietan, irakasle guztiei eta gurasoei, azaltzen diete lehen azaldu korapilo hori. Zergatik ari gara orain gauza hauedanak egiten, aldibereko itzulpena, hau eta beste, zergatik hori dena. Baina justu, hemengo egoera soziolinguistikoa, hemengo hizkuntzaren ezaugarriak azaltzen zaizkie eta denon artean konpartitzen dute zein den helburua. Eta, honek fruituak ematen alditu, baietz esaten digu, Zinebel Gauautik, Zaldibiko herri eskolako gurasoak, zuk jaso duzu mai inguruko hitzartzea, ona ekarriko dugu zatitxo bat. El hecho de concienciarse de que es algo importante, ¿no? El comunicarse, el saber, el participar. Zeinen garrantzitsua den komunikatzen jakitea, guztion parte hartzea bultzatzea, gure seme-alaben integrazioa errazteko. Integrazio prozesuak bizi izan ditugunontzat oso garrantzitsua da. Nire kasuan euskararen kudeaketa txarra sufritu dut. Oso gaztean nintzen Euskal Herrira heldu nintzenean, eskola garaian nengoen eta A eredura bideratu ninduten. Errazagoa zelakoan D eredura bideratu beharrean. Eta zentzugabe iruditzen zait, euskaraz ikastearen ondorioak bizi behar izan ditut, oraindik ere sufritzen dut, bestela euskaraz hariko nintzelako orain. Bizi izan dudanagatik oso garrantzitsua iruditzen zait proiektu hau, eta jendea gonbidatzen dut parte hartzera, hizkuntza ez dadin izan muga gaindiezin bat. Y que no sea el idioma una barrera para no poder... Azpimarratzen du Zinebek Zaldibiko Lardizabal herri eskolako gurasoak esan dugu, zeinen garrantzitsua den seme-alabak D ereduan sartzea, aldi berean ere, jatorri atzerritarreko gurasoengana ere jo behar dela, eta hasi direla bentsat sumatzen, berak, jatorri atzerritarrekoa izanik, ari dela sare bat edo osatzen Zaldibian, urratsak baintzat, baikorrak izateko modukoak. Bai, poliki, baina ikastetxe mailan gurasoek eta bai Zinebek eta Amaia Mendizabelek adibidez Azpeitiko gurasoak ere esaten dute ez, aldibereko itzulpen sistema horri esker denak batera daude bilera batzuetan behintzat, ezta? Guraso bilera batzuetan lehen etzen hori gertatzen, ez zeuden denak batera. Edo batzuetan bilerak hizkuntza desberdinetan zirelako, batzuetan euskeraz aparte eta bestetan gaztelaniaz, edo besterik gabe euskeraz egiten zelako eta ez euskaldunak ez zirelako gerturatzen. Orduan denak batera daude gelan, bilera gelan.
Eta baita ere, okerrezpanago, hori lehen ez dut azaldu, talde txikiekin dinamikak egiten dituzte. Egia da, eta hain justu erresistentzia gaipatzen direnean, hor daude erresistentzia batzuk, kasu horietan batzutan gaztelania erabiltzen da, baina hain justu helburua da hizkuntzaz gain harreman horiek estutzea. Gurasoak esaten dute, ikastetxean elkar gehiago ikusten ari gara, harremanak handiagoak dira, horrek eskatzen du ikastetxetik ateratzen garenean ere, kalean edo dena delakoa, umeen bila joaten direnean, holako harreman txiki horiek sortzen hasi direla, elkarra agurtzen hasi direla, elkarren izenak ikasten, bide horretan daude eta hori, ikastetxeak ireki du bide hori nolabait esatearren. Amaia Mendizabal aipatu duzu, Azpeitiko ikasberri ikastolako gurasoak, berak bai egiten duelako autokritika bat, iraganeko metodoen inguruan, nola guraso batzuk eta baztertuta zeuden eskolan. Ikuste genuen, eskolara aurren bila jute ginenean, zenbait guraso bakarriken zaudela. Patioan gure seme-alabak elkarrekin jolasten zauden bitartin, guraso batzuk bakarrik zaudela. Edo jatorrien araberako taldetan, edo ikusten genuen, etziela etortzen ikastolako guraso bilerata, baina uste kontziente ginenik horren atzin ze honetaz, ez? Nik egile da etxin ere egoera bizi dudala, nire bikotea atzerritarra da, italiarra da, eta oso modu desberdinien bizi genuen ikastolarekiko harreman, ez? Beak distantzia batetiken bizizun eta gabezi batetiken, ez? Etzalako gai guraso bilerata juteko, edo xuxurlarian zerbitzua eskaintzen zen, baina halako inkomodidade sortzezun, zu bakarrikan jun, horbait zuri. Ez, bazeon halako distantzi bat, ez? Xuxurlariaren zerbitzua aipatu duen nintza, zer da hori? Xuxurlaria da, azken finean, belarrira hitz egiten dizu norbaitek, esateko modu bada, baina alboan oso gertu daukazu pertsona bat, eta arki itzultzen dizu, beharra daukazulako. Hori metodo hori dezente erabili da, gizarte mugimenduetan eta beste baliabiderik egoneztenean erabili da. Egia da, jende askori, jende bati deseroso egiten zaiola modu hori pentsatzen dut, gertutasun fisikoagatik izango dela, edo gero batzuetan gelan ez delako ondo entzuten, bat euskeraz ari da, itzultzen ari dena gela berean dago, horrelako arazoak sortzen zituen. Baina beste baliabiderik ezean hori erabili izan da, eta hori aipatzen zuen Amaia Mendizabalek nonbait ikastetxe horretan, ikasberrin metodo hori erabiliko zuten. Klase banaketa bat edo bai ezartzen du, ez? Alboan baldin badaukazu pertsona bat zuri espresuki saioa itzultzen euskaraz delako nagusiki, bai ezartzen du alako behar berezi badaukazula bestekiko konparatuta, distantziaz ere hitz egiten zuen, horri buruz nahi dizut galdetu, ea distantzia horiek ari diren apurka txikiagotzen, ala zer dioten horretan dabiltzanek? Nik uste dut Amaia Mendizabalek berak esaten du kontzientzia uste dut aipatzen duela mainguruan, kosta egiten dela konturatzea zein urrun egon diren familia euskaldunak eta familia ez euskaldunak elkarren gandik, eta nik hori azpimarratuko nuke, berak esaten du, ez dakin nola esan, ez dela nahita egindako gauza bat, edo inertziek horra eramaten dute, eta harremanak edo ez harremanak horrelakoak izan direla, ez? Eta berak ere, Amaiak ere zinebek bezala hori esplikatzen du, ez? Ikastetxean harremanik ezpada egon, elkarrekin ezpagara egon, ikastetxetik kanpora ere ez. Eta ikastetxean harremanak izaten hasi direnetik, antzematen dute, berak uste dut anekdota kontatzen duela, hori ez, aldi bereko itzulpenarekin arazoren bat edo ukizuten gurasoen artean, eta berak aldemenekoari lagundu behar izan zion hau eta beste, eta azkenean, orain ikastetxetik kanpora harremantxo hori sortzen hasi da. Distantzia, ez ginela kontziente, hainbat gako eman dituzu dagoeneko, ikusten da behintzat,
bi aldeen partetik alako gerturatze bat egon dela, baina bi aldeen partetik gerturatze hori egoteko empatia ariketa bat ere eskatzen du Zinepek, aurrez entzun dugun mainguru horretako hitzartze batean, empatia, amore ematea, entzungo dugu berriz bere adierazpen bat. Al vivir en pueblos pequeños, como Zaldivia, por ejemplo, pues te tienes que topar con la gente sí o sí. O sea, estamos obligados a convivir, entonces... Derrigorrezkoa da, elkar bizitza herri txikietan. Beraz, bi aldeetatik pixka bat amore eman behar dugu, empatia izan. Pertsona migratzaileak kontzientziatu euskararen garrantziaz, euskarak zer esan nahi duen euskadirentzat eta herritarrentzat. Beste aldetik ere bai lagundu behar da, komunikazioa erraztu, euskara ez alboratu, baina aldi berean ez itxi horretan. Euskarari ez diogu bat ere mesederik egiten, zeren batzuetan autoktono euskaldunak itxi egiten dira. La gente autóctona a veces pues se encierra, ¿no? Jakina, euskara sustatu nahi dugu, euskara babestu nahi dugu, eta erabili nahi dugu, euskaraz bizi nahi dugulako. Baina bai, berak seinalatzen du, zenbait euskaldun autoktonok euskara baino ez dara biltela, eta behar dela, haiengana gerturatzeko, alako empatia bat, eta amore emate bat, puntu bat arte. Hor, ez da bai edero sor daiteke, resistentzia mekanismo bat delako finean euskaldunaren partetik. Bai, Zinebek horrela bizi izan du, eta berak kontatzen du, okerrezpanago bere hilo bat arteko Lardizabal eskolara gerturatu zen bere garaian, tutore lanak edo egiteko, eta kontatzen du, joateari utzi ziola, euskera zelako dena, eta bera etzen gai ulertzeko. Eta gero, hainbat urtetara seme-alabak izan ditu, eta orain guraso moduan dago eskolan. Baina oso bestelako pelikula kontatzen du, eta esaten du, badakigu, proiektuan buru belarri sartuta dago Zinep, herri dabil, mainguruetan parte hartzen du, bizi du, sinisten du proiektuan, eta hori esaten du, bide horretan ikasi duela amore ematen, kontatu duen bezala, bi aldetan. Atzerritik etorritakoak ulertu behar dutela, non dauden, non kokatzen diren, hizkuntzaren ikuspegitik, kultura, zein herritan dauden, eta gero euskaldunei begira ere gauza asko esaten ditu, eta horre esan duen bezala, esaten du euskaldunak askotan itxi egiten direla, eta nik horrela urretzen diot itxi egiten direla esaten duenean, bere esperientziatik ari dela hizketan, jokoz kanpo aurkitu zelako bere garaian. Aipatu dituzu mainguru horietan, seguraski bidelagun izango du Maialen Zuazo, UEMako teknikaria, eta proiektu honen arduraduna, Udalerri Euskaldunen mankomunitateetan, zabaldu dena, eta berak, zuk elkarrizketatu duzu, Larrunen kontatzen du, nola, aipaturiko erresistentzia horiek ere, hortxe segitzen duten tinko. Batzuk apur bat atzera pauso bezala ikusi dituzte gauza batzuk, baina gero apur bat nik uste dut konturatu direla, igual pauso batzuk atzera egitea ezinbestekoa dela, gero beste bat aurrera egiteko, baina apur bat gurasoena ez dela gai erresa, ez direla gai erresak jorratzen, eta hortik apur bat bai egon direla holan, tensiño edo ezin egon batzuk alde desberdinetan. Aldi bereko itzulpenak, denetarik aipatu ditugu zenbait baliabide, baina oraindik ez dakite segitzen ote den guraso bilera handietan eta gaztelania nagusiki erabiltzen, kezkarik edo badu zentzu horretan UEMak, jendeak ere, hala? Bai, hor, bilera formal hoietan, nonbait diseinatu dituzten moduan, bilerek bi zati dituzte, eta lehenengo zatian, dena euskeraz egiten da, lehen aipatu duen bezala, aldi bereko itzulpenarekin, eta aurrez landutako informazioa ematen da. Beraz, modu horretara egin dezakete. Baina, haien asmoa da, harremanak sendotzea, familien artean, beraz, nola beteko, talde txikiak osatzen dituzte bigarren zati horretan, harreman informalagoak, ulertzen dut, improvisatuagoak dira harremanak, eta hor beti ezin izaten dute bermatu euskeraz egitea, talde txikietan jartzen direnean, batzuek ez dutelako ulertzen eta aldi bereko itzulpena zaila delako hor erabiltzea. Baliabideek ez dutelako aukerarik ematen batzutan,
dena euskeraz egitea. Eta hor, Maialenek batetik hori aipatu nahi zuen, erresistentziak aipatzen direnean familia euskaldunen gandik, esate baterako hori dela, ez? Bai, euskera ardatz bat da, baina egoera batzutan eta momentu batzutan gaztelania erabiltzen dugu. Proiektuari da urratsak ematen, jendea oro har pozik nabaritu duzu. Bai, azken finean, esaten dute hori da, ez? Bueno, bai, asko erabiltzen duten esaldi bada bazen garaia. Bazen garaia olako zerbaitekin hasteko, eta nik gehien bat ulertzen dut gainera bazen garaia atzerrian jatorria duten familien gandik, balen esan dugunagatik, jokoz kanpo sentitu dutelako beraien burua, parte hartzerik ez dutelako izan hezkuntza komunitatean, eta orain nolabait komunikatzeko oztopo horiek hizkuntzak eragindakoak poliki-poliki gainditzen, eta beste formula bilatzen ari direlako, aukera dutelako poliki-poliki hezkuntza komunitatean parte hartzeko, beste gurasoekin harremanetan egoteko, eta halako motivazio edo ilusio bat somatzen nuenik gurasoen artean. Bueno, poliki-poliki, helburuak lortze bidean edo urratsak egiten bentsat bai, baina autokritika puntu bat ere bai UEMako teknikariak. Orain arte, jakintzat ematen genuela, kanpotik gure herrira bizitzen etorri diren herritarra hauek, badakitela herri euskaldun bat dela, badakitela euskara ze garrantzitsua den guretzat, ezta? Eta igual ez, edo ez behar beste, eta ez dela egin ariketa hori kanpotik etorri diren herritar gehienekin, patxadaz azaltzea, ezta? Euskararen historia zein den, euskarak bizi izan duen zapalkuntza eta bizi duen zapalkuntza egoera zein den, eta horregaitik, segaitik ematen diogun guk, lehentasuna euskaraz funtzionatzen jarraitzeari, eta ariketa hori igual ez dugula eurekin egin behar dan bezala egin, eta orain eurek ere hobeto ulertzen dutela, ezta? Segaitik daukagun, euskaraz bizitzeko eta euskarari eusteko erabaki edo helburu hori. Bazen garaia zera horretan, autokritika interesgarria eta uste dut adierazpen hauek ondo barne biltzen dutela larrunean kontatzen duzuna. Bai, azken finean, askotan esaten delako ariketa egin behar dutela kanpoti datozenek, ezta? Haiek eman behar dute pausoa, haiek ikasi behar dute euskara, integratu esaten da askotan, ez? Eman behar dutela pauso hori. Eta nik uste dut Maialenek adierazi nahi duela beste aldeak ere, ezta? Familia euskaldunok eman behar dugula pausoa gerturatzeko, eta gainera etxeko lana dauzkagula, ze azaldua daukagula. Eta lehen aipatu dut marko linguistikoa, hori da Maialenek esan duena nolabait esateko tresna formal moduan gauzatuta. Marko linguistikoa ikastetxe guztietan azaltzen diete, lehen uste dut esan dudala, irakaslei eta gurasoei ere. Eta hor egiten da ariketa hori. Ez dakit ze modutara ingo duten, oso modu formala den, informala, ez dakit nola gauzatzen duten. Baina, berak esaten duena orain arte, agian esan ez diren gauza horiek denak, gure ñabardura guztiez, gure egoera linguistikoaz, esan duguna kultura artekotasunaz, hortaz hitz egiten da foro horretan. Eta hori da, tresna bat ikastetxe guztietan errepikatzen ari direna. Larrun hau baikorra, nahiko baikorra, bentsat, zaporerekin garatu zara? Zapore onarekin, egia esan, egitasmoaren berri denbora da neukala, eta gogoan neukan larrunera ekartzeko, larrunek aukera ematen duelako, luz eta zabal azaltzeko gainera, ze ez zait iruditzen motxean esplikatzeko proiektua denik. Eta batez ere, zuk esan duzuna, da egitasmo baikorra, lanean ari dira, eta bereiek esaten duten bezala ez da idealizatu behar egitasmoa, baina iruditzen zait zabaldu behar dela, eta jendeak jakinaren gainean egon behar duela udalerri euskaldunetan badela proiektu bat, bere atzera aurrerekin bidea egiten ari dena. Pozik egoteko motiboak bintzat bazkagu.
Nik uste du baietz. Bueno, espero ezagun horrela izango dela, hizkuntzaren konplize izateko helburu horretan, bai, erronka potoloak eta bai noski badauzkagula, gogoetak egin beharko dira aurrerantzean ere, larrun honek ere, horretarako parada emango du, argiaren maiatzeko larruna, honintza iruretak egina, Zaldibian hasi zen den hori, zer nolako forma hartzen ari den udalerri euskaldunetan, eta esandakoa, gehiago sakondu nahi duenak, irakurgai dauka argia.eusen, jakina aurreko larunak ere bai, podcastak ere entzungai noski, honintza irureta eskerrik asko azalpen hauengatik. Zuei eskerrik asko. Ziburuko Euskal Liburu eta Disko Azokaren 5. edizioa, ekainaren 1 herriko plazan. 40 argitaletxe eta Euskal Herri guztiko idazleak, kantariak, musikariak eta komiki egileak. Main ingurua, liburu aurkezpenak, aurrentzako ikusgarria, bertso marrazki saioa, humorezko saioa, kontzertuak. Argia edabidea eta Baltsan elkartea antolatzaile, Euskal Irratiak, Euskal Kultur Erakundea eta Ziburuko Herria partaide. Ekainaren 1 larunbatarekin Ziburuko Azoka. Euskara ara ezkara, Plaza Euskara hutsez bete.